Autismoaren jatorria susmoz eta esamez inguratua dago, baina gaur egun jakina da oinarri genetikoa duela. Hain zuzen ere, haurdunaldiaren lehenengo hilabeteetan, nervio sistemaren garapena zuzentzen duten geneek eragina da. Genetika da kausa nagusia, baina inguruneak ere eragina du. Esate baterako haurdunaldiko goragalearen aurka erabiltzen zen botika batek, talidomidak, autismoa zuen albondorioetako bat. Kontrara, haurdunaldiaren aurretik azido folikoa hartzeak autismo arriskua 40% jaisten du. Azaldura honek garunari eragiten dio zuzenean, amigdalari, zerebeloari, ispilu zelulei, hau da, aurrak ingurukoen jokamoldea islatza eragiten duten zelulei, lengoaiaren eremuari eta irudimenari oro har. Hartara adimenari ere eragiten dio, hala ere, badira pertsona argi askoak autismo azaldura dutenak. Autismoa ezin da sendatu, baina bizikalitatea nabarmen hobetu daiteke tratamendu egokiarekin, hau da, hezkuntza eta arreta egokiarekin. Tratamendu farmakologikorik oraingoz ez dago, ikertzen ari diren arren. Ostiral arratsaldea da. Eskolako azken orduak Gasteizko Toki Eder ikastolan. Ohikoa denez, aurrak ikasgelatik irteteko gogoz daude. Behintzat, Mikel eta bere lagunak koltsonetetan ari dira gustura. Yo creo que funtsean bi estereotipo nagusi daudela esango nuke. Bat, pertsona oso bakartiak direla pentsatzen dugu. Ez dituztela gustuko harremanak gainerakoekin egotea, baina hori gezurra da. Beti izan da oso soziala gurekin, begietara begiratzen digu, arreta eskatzen digu. Akatsa larria da guztiak berdinak direla esatea. Denak dira desberdinak. Eta aniztasun horren barruan, gehienek interesa dute harremanetarako eta komunikaziorako. Beste kontu batzen da, kosta izatea. Nire semeak begiratzen hau irribar egiten dit ezin da izan. Babai, izan daiteke. Irakurtzen hasita autismoari buruzko mitoak baino ez daude. Ez da inon ageri aur bakoitzak bere autismoa duela, bere nortasun propioarekin, eta autismoak nortasunean eragiten diola munduaren ikuskeran. Beste akats bat oso ohikoa da, uste izatea jakintsuak direla guztiak gutxi batzuk ala zirelako. Eta hori ez da horrela. Pertsona oso argiak dauzkagu eta argiak ez direnak. Gainerako biztanlerian bezala. Are gehiago, adimen urritasuna zabalduago dago kasu honetan. Autismoaren espektroko azaldurak hainbat sintoma ditu eta hiru eremuri eragiten die. Harremanak, komunikazioa eta irudimena. Abaniko zabal bat da eta tartean adimen maila normala dutenak ere badira. Eta horiexek dira hain justu, lehen eskutik, mundua nola ikusten duten ulertzen laguntzen dutenak. Behin batek hau esan zidan. Martetik lurrera etorri izan banintz bezala da. Ez dakit bertako jendeak nola funtzionatzen duen. Hasieran ez dut jakingo haiek bezala jarduten, baina ikasi dezaket, erakusten badidate, ikasiko dut. Eman diezadatela jarraibideen liburua. Horixe da egiten dutena. Ikasi, guk sena erabiltzen dugu, baina haiek ikasi egin behar izaten dute. Autismoa duen aurrak berezko gaitasun bat du bere alde. Ikusmena. Atentzioa deitzen diete irudiek, eta ongi ulertzen ditu. Horregatik, guraso, terapeuta zein irakasleek argazkiak eta marrazkiak erabiltzen dituzte, piktogramak alegia. Piktogramak mundua ulertzen laguntzen dioten irudiak dira. Nolabait, errealitatea zati txiki ulergarriagotan zatitzen dute. Gainera, komunikatzeko ere erabiltzen dituzte, hizketan egiten ez duten aurrek. Necesitamos los pictogramas porque no tenemos lenguaje. Piktogramak behar ditugu ez duelako hitz egiten, ulertzen duen arren ez delako gai hizkuntza erabiltzeko. Sistema bizualak dira bere komunikatzeko era, ulertzen dituelako. Eta oraingoz piktograma oso eskematikoek ez digute balio. Marrazkiak argia izan behar du, ulergarria eta komunikatzeko balio behar du. Adibidez, gauzak eskatzeko. Teknologia berrien esparruan egin diren aurrerapenek ate berri bat ireki dute.
Adibidez, tabletei esker, piktogramak asko zerrazago eta azkarrago kudeatu daitezke. Piktograma berriak gehitu, ordenatu, ekintzak adierazteko irudi sekuentziak antolatu, agendak egin. Komunikaziorako erabilgarriak izan daitezkeen aplikazioen garapena lehentasun bilakatu da elkarte askorentzat, hala nola Gautenarentzat. E-mintza aplikazioa garatu dute. Autismo asaldura duten pertsonen komunikazioa errazteaz gain, ingurukoen beharrei ere erantzuten diete honelako aplikazioek. Izan ere, bizkarrean piktograma pila bat eramatera behartuta zeuden, gerta ala gerta eskura izateko. Batzuetan honekin txegiten nuen amet. Lau orduko loa eta besterik ez buruan. Nola ordenatu, ekintzak... Ura bai amez gaiztoa. Komunerako gauzak, eskolan egina dira hauek. Oso eskematikoak beretzat, baina argazkien laguntza zuen. Eta kintzak infinituak dira. Bilatu, garbitu, igo, ezetz, baietz. Eta orain, hau dena dida batean egin dezaket, atzamar bakarrarekin. Mikelek PictoPlus deituriko tableta bat dauka. Donostiako Limbika enpresak garatua. ¿Quieres fresa? Pídemela. Sí, así no me vale. Miro y pulso lo que quiero. Fresas. Komunikazioa tableta erabiltzailea eta munduan eta munduaren artean piktogramen bidez egiten da. Piktograma azken finean marrazki bat da. Marrazki bat, sentimendu bat edota pentsamendu bat edo aktibitate bat, modu baten komunikatzeko, ezta. Duen azken finean da, tabletan piktogramat pulsatu edo klikatu edo bueno, jo, ezta, eta tabletak ahotsa bere ordez eskaintzen du munduari. Eta orduan bere komunikazioa oso pertsonala izango da, momentu honetan. Saiatu gara dagoeneko erderaz, euskeraz garatzen saiatzen ari gara, ba, hizkuntzaren naturalizazioa edo modu baten aditzak konjugatzea, hain eta normalizatuena lortzia. Eta bueno, gure intentzioa da ba, egun baten hizkuntza eskuratzea eta PictoPlus ez erabiltzea, ezta? Eta orduan, prozesu hortan, noski egokitzen dala, ba, erabiltzen duten marrazkien komplexua igoz, edo eta esaera zailagoak edo komplexuak eginez, ba, egokitzen da, pentsatuta dago egokitzeko bai. Gipuzkoan hasi ginenean duela 50 urte, 10.000 aurretik 30ek zuen asaldura. Orain Estatu Batuetan adibidez, 88tik batek du, eta Korean 38tik batek. Bidatuen arteko ezberdintasun nagusia da, Estatu Batuetan, eta baita hemen ere, soilik kliniketara datozenak hartzen ditugula kontuan. Korean aldiz, 50.000 aur hartu zituzten, eta den-denak aztertu. Guztiek ez zuten laguntza berezien beharrik, batzuk normaltasunaren aldaerak baino ez ziren. Horregatik diogu, hau abaniko bat dela, espektro bat. Eta horrela konzeptu de que esto es un abaniko, de que esto es un espectro. Nosotros tenemos una situación de privilegio para muchas cosas. Gauza askotan privilegiatuak gara. Eta gure erronka nagusia izan daiteke diagnostiko goiztiarretan eta tratamendu multimodaletan aurreratzea, asalduraren muinera joko duten botika berriak garatzea. Horretan ari gara, bai, baina hori geure erronka da. Beste herrialde batzuetan ez da hori erronka, eta ez dugu ahaztu behar. Yo creo que no tenemos que perder de vista la globalidad de los seres humanos. Jakina da, autismoa duten pertsona gehienek ez dutela tratamendurik jasotzen. Erabat baztertuta daude. Absolutamente abandonado. Hay niños
que tardan en aprender. Haur batzuk berandu hasten dira hitz egiten, beste batzuek zailtasunak izaten dituzte ibiltzen ikasteko, edo kosta egiten zaie irakurtzen ikastea. Beste batzu aldiz, kostatzen zaiena harremanak dira, lagunak egitea, besteekin komunikatzea, arau sozialak barneratzea. Beraz, autismoaren aterkipean batzen ditugun asaldurek, funtzio sozial eta komunikatiboen garapenean eragiten diete, alegia, pertsonaren izateari berari. Zer nahi duzu, Mikel? Ura nahi duzu? Ura, soaz, edatera, ura. Bera da, komunikatu ezin dena, eta bera da estimuluz gainezka bizi dena, borroka batean, baina txapeldun utza da. Ekin, ekin eta ekin lortu arte. Zaiatzen ez denak ez duelako inoiz lortzen. Baina ekinaren ekinez, azkenean, estengo da. Mikel, txapelduna.